Kaixo ikusentzuleak eta ongi etorri berbagai saiora. Debagoieneko landa ingurunea landa eremua jarriko dugu erdigunean, uda osteko lehen saio honetan. Eremua bera eta bere garapenean lanean dabilen elkartea. Deba Garaia landa garapen elkartea. Has gaitezen. Debagoieneko landa garapenerako elkartea da Deba Garaia. 1989an sortu zen, Baiarako nekazal eremuko kudeaketa zerbitzuak antolatzeko eta landa inguruneko biztanleen beharrei irtenbide bat emateko. Irabazi asmori gabeko elkartea da eta 28 kidez osatua dago. Horietatik 8 eskualdeko udalak dira eta beste 20ak nekazal sektoreko eta landa inguruneko elkarte eta erakundeak. Gariko Itzaiesta, elkarteko teknikari kudeatzaile izango dugu gaurkoan gonbidatu. Gariko Itzaiesta, kaixo eta ongi etorri. Esker. 36 urte, elkartea martxan jarri zela landa ingurunea zenbat aldatu da ordutik. Bai, izugarri, egia esateko gizartea bera bezala, landa eremua eta landa eremuko gizartea bera ere asko aldatu da. Bai jendearen tipologian eta baita iharduerari dagokionean ere. Argazki zarrak ikusi besterik ez dago. Eta horrekin guztiarekin, suposatzen dut, elkartearen beraren egin beharrak ere aldatu egingo zirela, ez da? Hori da, azken finean egokitzen joatea tokatzen da, momentu bakoitzeko beharrak aldan hobekiena ase betetzeko, eta guri ere elkarte bezala tokatu zaigu. Joango gara hori buruz hizketan, baina has gaitezen lehenik eta behin Baiarako landa ingurunea ezagutzetik. Debagoienaren ze portzentai da landa ingurunea eta zenbat jende bizi da bertan? Datu estadistikoen arabera, Debagoienak dituen 352 kilometro karratuetatik 180tik gora landa eremua da. Eta biztanlegoari begiratzen badiogu, eskualdeak 63.000 pertsona baldin baditu, horietatik 8.000 pasatxo dira landa eremuan bizi direnak. Hau da, populazio guztiaren 12% gutxi gora bera. Eta jarduera ekonomikoa zenbaterainokoa da, nekazaritza jarduera eta abeltzaintzarena? Jarduerari buruz, Gipuzkoako Foru Aldundiko nekazaritza zerbitzuetako datuen arabera, egun 121 baserri ustialeku daude eskualdean ekoizpenera bideratua. Eta guztira nekazaritza erabilerarako posibilitatea izango lituzken lursaien zenbatekoa 5.200 hektareatik gora da. Horrek ez du esan nahi 5.200 hektareak egun erabiltzen direnik, baina potentzialidade aldetik bai badauzkagu eskualdean. Kontutan izan behar da ere, 121 baserri eskualdearen osotasunean ez da asko. Baina baita ere kontutan izan behar da, ze eskualdetaz hitz egiten ari gara, hau da, eskualde honetan industriak pisu handia du, eta 121 horietatik aparte, beste baserritar asko eta asko dauzkagu jardunbide mistoan diardutenak, hau da. Lantegian, bulegoan, zerbitzuetan lan egiteaz gain, etxean ere lan egiten dutenak. Eta hor ja zifra potologoa da. Datu ekonomikoei begiratzen badiegu, eskualdeko lehen sektoreak balio erantzi gordinaren 0,6 besterik ez da. Hau da, datu ekonomikoetan, zoritxarrez, ez da portzentai altua. Baina baita ere, realista izan behar dugu, eta Eusko Autonomia Erkidego mailan ematen den zenbatekoa, ez dago hain urruti ere, zoritxarrez, 0,8 zortzia da. Eta datu esanguratsuenak azken urteetako lehen sektore horren eraldaketan, adibidez, azken 10 urteetan, ekoizpen ekologikora bideratutako lursaien zenbatekoa eskualdean 550 igo da. Horrek zerbait adierazten du. Eta basogintzari buruz ere, ziurtatutako baso azalerak ere nabarmen egin du gora. Orduan, datuak ez dira agian nahiko genituzken bezain oparoak, baina bai ikusten dela mugimendu bat ematen ari dela azken aldian. Eta jarduera ekonomikoa bera aipatu dugu, baina garrantzitsua da baita ere, pixka bat jarduera horien bitartez, eta inguru horietan jendea bizi izatearen bitartez, borre guztiak laguntzen duela landa ingurune hori zainduta egoten, ez da horrek duen garrantziarekin.
hori da. Eta ez, zainduta egoten bakarrik, dudarik gabe, zaintzea ezinbestekoa da, baina landa eremu horri ere bizitza ematen. Ze biziteoki izateaz gain, bizitza izatea ere ezinbestekoa da, ez? Landa eremuari hitz egiten dugunean beti ere komeni izaten da desberdintzea herri asko, auzo eta elizateak eta gune sakabanatuak. Gune sakabanatuak uler bai baserri isolatuak, ez? Jardunbide aldetik nekazaritza, lehen sektoreko jardunbideak izan nekazaritza zein abeltzaintza batzuetan zein bestetan ematen da, baina gainerantzeko iharduera gehienak ematen baldin badira kaskoetan zentratzen dira. Hau da, kaskoetatik kanpo lehen sektorearekin zerikusia ez duten jardunbide apenas daukagu eskualdean. Baina zeintzu ze jarduerari buruz ari gara hizketan adibidez? Jarduera ohikoak, betiko zerbitzuak, ez daude asko, baina batzuk badaude, denda txikiak, egurgintzarekin zerikusia duten zerrategiak, garai baten gehiago zeuden, arotzak, azken urteetan, eta batez ere azkeneko urte gutxi hauetan, profesional askeak ere telelan atarteko eta lan modalitate berrien egokitzapen atarteko geroz eta gehiago ezartzen ari zaizkigu landa eremuan, badago hor, beti, ekintzailetza arlo bat, eta gutxi gora bera hauek lirateke gehien bat ematen diren jardunbide desberdinak. Baina beti ere landa eremuarekin bateragarriak direnak. Dudarik gabe, bai. Hori da gutxi gora bera garikoitz egungo erretratua, nolabait esatearren, baina nolako landa ingurunea izan beharko genuke? Egungo egokia da, orekatua da, zein da helburua? Dudarik gabe, landa eremu bizi bat beharko genuke. Gaur egun, landa eremuan, esan de lehen hasieran komendatu ditugun 8.000 biztanlebiek bizi dira, baina egia da landa eremuan jardunbidea, bizitzarako jardunbide geroz eta gutxiago dugula. Azken urteetako, azken hamarkadetan eman den evoluzio horri esker. Orduan, guk nahiko genuken landa eremu bizi bat da, bizitoki izateaz gain, bizitza ematen duena eta bertan bizitzeko gaitasuna lukeena. Dudari gabe, lehen sektorea beharko luke izan horren oinarri, ganaderitza, nekazaritza, baina baita ere lehen sektore zaratago beste orotariko iharduerak beti ere bateragarri direnak landa eremuan, ze dena ez da bateragarri, eta landa eremu horri zerbitzu hornituko lukeenak. Orduan, zerikusia betikoa da, jendea behar da, bertan bizitzen, baina jende horrek zerbitzu batzuk behar ditu, bertan bizigarritasun albezain oparoena izan, eta lanari dagokionean egungo nekazaritza lan zaurgarri horri duintasuna ematen joateko. Eta hori, guztia kontuan izanik zeintzu dira, elkartearen lanarloak zertan diharduzu bereziki? Bai, guk azken finean, landa eremu bizi baten alde lan egiten dugunez, gure jardunbide nagusienak laburbilduz lirateke. Lehenik eta behin nekazaritza jarduera bultzatzea. Gu landa garapen elkarte bat gera, eskualde mailako landa garapen elkartea, eta administrazio hori dagokionean Gipuzkoako Foru Aldundiak, Gipuzkoako lurralde historikoan, dauka eskumena nekazaritza jardunari dagokionean. Gu ez gara funtzionarioak, baina guk lan egiten dugu eskualde mailan sektore horri aldan neurrian lagunduz eta bultzatuz. Eta hildo honetan Foru Aldundia dugu bidaide. Horretaz aparte, bertako produktuen kontsumoaren alde ere lanean dihardugu. Finean, landa eremuarekin zerikusia duten jarduera ekonomikoak ere bultzatzen saiatzen gara. Energia berriztagarrien inguruko proiektuak ere sustatzea da helburuetako bat. Eta oso garrantzitsua dena eta askotan ahazten zaiguna, landa eremuko funtzioaniztasuna errekonozitzeko lanketa ezinbestekoa da. Landa eremu iraunkor bat nahi baldin badugu, guk behintzat, hortan sinisten dugu. Eta landa eremuko bizikalitatea hobetzeko zerbitzuak eta proiektuak ematen eta bideratzen saiatu. Eta hildo horretan, ekintzailetza ere sustatu,
eta abar, ez? Azken finean lanildo desberdina dira, baina denak berdina edo antzeko zerbait bilatzen dute. Landa eremu baten alde lan egitea. Eta bada, proiektu berriren bat, momentu honetan eskuartean duzuenik, edo abiatzeko puntuan duzuenik? Bai, azkenen, hainbeste lan eremu dauden honetan, proiektu desberdinak egon badaude, eta hola, berritzaileenetan, adibidez, lanean dihardugu eskualdean martxan dauden elikadura mailetan, Bergarako kasuan badaramagu ibilbide bat, Arrasaten martxan jarri nahi den horretan ere bidaide gaude, eta Oñatin ere zer egin nahi den horretan, zai, gure aldetik laguntzeko prest, ez? Eta horrekin batera, beste proiektu eredugarria izan litekeena eta berritzailea dena erabat, Tokixan proiektua da, eta hor ere talde eragileko kide izaki lanean dihardugu eskualde mailako elikadura burujabetzaren filosofia eta lanketa horretan, pixkanaka baldin bada ere pausoak ematen. Eta zertan datza proiektu horrek? Horrek azken finean elikadura sistema bere osotasunean hartzen duen proiektu bada. Bilatzen duena da, eta hala hasiko da, lursaile publiko batzuk erabiliz, bertan ekoizpena eredu agroekologikoan eta eredu kolektiboan sortu, eta hori jangeletara bideratu. Eskola eta lantokietako jangeletara? Momentuz lantokiekin hasteko ideia da, hastapenetan dagoen prozesua da, proiektu bada, forma ematen goaz, hor gaude eskualdeko udalak, Gizabidea Fundazioa, gu Landagarapen elkarte gisa, Biolur elkartea, Ereindajan Bergara, eta hainbat kideren artean lanean ari gara. Eta hurrengo hilabeteetan honen berri zabalago emango dugu, eta uste dugu, azken finean, eredugarri izan litekela, ze nekazaritzara bideratutako tesgune batetik arrankatuko genuke, ekoizpenara begira, eta azken finean, ekoizpena, transformazioa eta kontsumoa da biltzen dituena. Orduan, oso proiektu holistikoa da, gaur eguneko errealitatera apropos egokitzen dena, eta batez ere, eta eskualde honetan adibidez, energiaren inguruan egin den lanketarekin ikusi den bezala, elikaduran ere antzeko zerbait pasatzen zaigu, hau da, izugarrizko dependentzia daukagu kanpoarekiko. Hemen baditugu lursailak ekoizpena eman diezaguketenak, baino gaur egungo errealitatea da, zoritxarrez ez ditugula lantzen lan genitzakeen horiek guztiak, eta ondorioz kanpotik ekartzera behartua gaudela, ez? Eta pixka bat horri buelta ematea da bilatzen diona. Proiektu txiki batekin, baina pausoz pauso, eta edatu nahi duen egitasmoa izaki. Bertakoarekin, bertako ekoizpenarekin, bertako beharrak asetzea litzateke beraz helburua. Hori da, eta ereduari begira, bai eredu produktiboa, agroekologian oinarritutakoak, eta baita ere eredu kolektiboan. Debagoienan gaude, kooperatiboismoaren sehaska dela esan genezake, ez? Kolektiboan lanketa egitearen behar eta frutuak hemen garbi ikusten dira, eta nekazaritzara ere filosofia hori eraman nahi dugu. Eta ez nekazaritzan gauza berri balditzatekelago, ez da gutxi hori, lehen ere, orain gutxi arte, auzolanean, landa eremuan eta lehen sektorean ala lan egin izan doa, ez? Eta pixka bat, lehengo errealitatea horiek eguneratu, azken finean errealitate desberdinak ditugu, baina bilatzen dena da potentzial ahalik eta handiena atera horrelako egitasmo bati. Egia da azken aldian sarri entzuten dela, 0 kilometro kontzeptuari, filosofiari buruz, horren eragina igartzen da jendea prest dago baldin eta bertako produktua badago bertakoa erosteko, kontzientzia, sensibilizazio hori badago eta igartzen da, igarri da baserrietan? Sentsibilizazioa hildo horretan handitzen doala guk ikusten dugu. Eta horren islada da, azken urteetan, eskualdean bertan, adibidez, iriki izan diren denda bereziak. Bergaran adibidea daukagu, Ereindajan Bergara, eta Arrasaten ere, Ereindajan Arrasate, ez? Eta horiek bai argi eta garbi erakusten digute, badagoela nolabaiteko joera aldaketa bat, eta
finean, bertako produktuarekiko sentsibilizazio gehiago. Hori pauso bada, pauso oso importantea, eta ibilbide horretan lanketa areagotzea ezinbestekoa da, bertako produktuak ekoizten segitzeko. Ze alde batetik, bai, dena gara kontsumitzaile, eta kontsumitzaileok bertan aldan eta gertuen produktuak izatea oso positiboa da, arrazoi desberdinengatik, eta baita ere, bertako ekoizlei duintasuna emate ere ezinbestekoa da, lehen sektoreak duen zaurgarritasun maila oso altua delako, ez? Hainbat zerbitzu eskaintzen dituzu elkartetik, landa ingurunea bera hobetzeko edota bertako biztanleen beharrak asetzen laguntzeko. Eskaintzen dituzuen zerbitzuen artean badaude nekazal plastiko, neumatiko edota artile bilketa ere, horiek kudeatzen dituzue. Guk Garikoitz uztailean Oñatiko Urrutxuko ekarpengunean egindako artile bilketan ezagutu genuen elkar, eta zer ez zeuden artzainak. Eta, ulergarria da erabate haserre egotea. Eta zergatik zeuden haserre? Gaur egungo errealitatean, artilea kudeatzeko hartzaiek ordaindu beharra daukatelako. Urte batzuk atzera botatzen gara, 21 urte, gutxi gora bera, artileagatik diru sarrera bat izate zuten, artilearen salmentagatik diru sarrera bat izate zuten. Eta artile horri ematen zitzaion irtenbide bat, irtenbide ekonomiko bat. Gaur egun ez duena. Mundu globalizatu batean bizi gara zoritxarrez, artile tipologia desberdinak eskura ditugu merke, esan genezake, eta artile tipologia bakoitzak baditu bere ahulezi eta bere indarguneak. Latxa arrazaren artilleari dagokionean badauka muga bat dala lastasuna. Eta lastasun horri esker edo horrengatik industriara begirako erabilerak asko mugatzen zaizkio. Orduan, azkeneko urtetan lehen gaizena zabor bihurtu da. Eta zabor hori kudeatzeak kostu badauka, eta kontutan izan behar da, eta mingarria dudari gabe, hartzaileei ordainaraztea, baina okerrago ere izan zitekeen, hartzaileek ordaintzen dutena da kostu guztiaren portzentai bat. Beste portzentai bat Gipuzkoako Foru Aldundiak bere gain hartzen duelako. Hori da egun daukagun realitatea, guk landa garapen elkarte gisa, Gipuzkoan 6 landa garapen elkarte gaude, eskualde bakoitzean bana, eta 6en artean Landaola Federazioa daukagu, ez? Eta guk elkarte bezala ematen ditugun zerbitzuak batzuek eskualde mailakoak dira, eta beste batzuek Landaola bitartez lurralde historiko mailakoak. Eta adibidez, artilearen bilketaren kasua lurralde maila garatzen dugu. Eta momentu honetan lanean gabiltz artile horren kudeaketa posible eta berritzaile bat bilatu asmoz, konposta Gipuzkoan bertan egitea. Horretarako, Gipuzkoako mankomunitate desberdinekin eta GHK-rekin gabiltze lanean, konpost hori aldela bintzat bertan egiteko. Momentuan ez da posible, baina badaukagu esperantza posible izatea. Ze gaur egungo errealitatea da, guk bilketa egiten dugu, baina Nafarroako planta berezi batera eramaten dugu han konposta egiteko, ez? Konposta egiten den neurrian, gero abono organiko gisa erabiliteke. Orduan, gure saiakera da momentuan hori lurraldean egin, eta aukera badago beste erabilera posible batzuk ematea ere. Eta eginda, beste nolabaiteko aurrera pausorik artilearen valorizazioan, bada edo aurre ikusten da artilearen aprobetxamendurako proiekturen bat? Badaude hor proiektu desberdinak, proiektu piloto diren aldetik oso mantxo dijoazten proiektuak dira, baina egia da pausoak ematen dijoaztela. Eta hor bi alor dira nagusinak. Bat, ehungintzan material batzuetarako artilea, gure kasuan, latxa ardiaren artilea, estimatutako lehen gaia da, eta hor, bagoaz, proba desberdinak egiten. Eta horretaz aparte, eraikuntza arloan ere isolamenduetarako baliagarri dela ikusten ari da. Zer pasatzen da? Hartzaiek aurrera pauso hauek ez dituzte ikusten, lehen esan bezala oso mantxo joaten direlako aldako proiektuak, hainbat proba egin behar direlako, hainbat ziurtapen atera behar direlako, eta momentuan ez dute ikusi, ez, horren emaitza. Baina Landaolatik lanketa horretan dihardugu, eta nahiko genuke
konpostaz gain, proiektu pilotu hauek ere alden neurrian egonkortzen joan, eta hartzaileek bere artilleari esker, biharko egunean beste sarrera ekonomiko gehigarri bat izateko aukera edukitzea. Lagungarri litzateke hori dudabarik, nola uste duzu orokorrean bultzatu daitekeela nekazaritza edo abeltzaintza aktibitatea? Askotan ahaztu egiten zaigu, baino lehen sektorea bultzatzeko modu eraginkorrena norberak dauka bere etxean. Hau da, debagoienarrek daukate bakoitzak bere etxean. Zergatik? Dena gara kontsumitzaile. Eta kontsumitzaile garen aldetik, eta orain horretarako Euskal Herriko Laborantza Ganbaran lanean jardunean ibili zen, urteskotan ibili zen Michel Beroko Irigoyen Baxena Fartarraren hitzak hartuko ditut. Jan beharra daukagunez, gutxienez egunean 3 otordu egiten ditugu. Eta ahora zer eramaten dugun horren araberako nekazaritza ari gara sustatzen. Orduan, ahora eramaten dugun horren araberako lehen sektorea gure esku izango da, eta funtsean landa eremu ere bai. Askotan uste dugu guk nekazaritza arloari dagokionean izan Donostiako Gipuzkoako Foru Jauregian, Gasteizen Lakuan, Madrilen Ministeritzan, edo Europar Batasuneko nekazal politika bateratuak baldintzatzen duela nekazaritza. Eta bai, baldintzatzen duen batean, baino nekazaritza politika eraginkorrena gure esku dago. Orduan, norberak bere etxetik hasita, naiz eta gauza txikiak izan, asko egin genezak ez. Eta horretaz gain, dudari gabe, politika publikoek ere izugarrizko pisua dute. Politika publikoak segun eta ze norantzetara bideratuta dauden, lehen sektore horren tipologia batekiko edo bestearekiko indar gune gehiago edo gutxiago jar dezakete. Guk garbi daukaguna da, ez dugula sinisten subsidiatutako jarduera ekonomiko batean. Gaur egun horrela dena. Azken finean, baserritarrari, nekazarari, abeltzainari, eskualde honetan ez bada ere, arrantzaleari, ordaindu behar genioke kontsumitzaile gisa, bere lanagatik ordaintzea tokatuko litzatekeena. Eta ez, diru laguntza publiko bat tarteko, zenbateko gutxiago bat. Ze azken finean, sektorea berak ere duintasuna behar du. Errentagarritasun ekonomikoa ezinbestekoa da. Baino laborariaren duintasuna ere funtsezkoa, ez? Eta azken finean litzateke bizentzutako ibilbidea ekoizle eta kontsumitzailearen artean eta denok irabaziko genukena. Orduan asko egin dezakegu egiten dugunaz gain. Lehen eman ditugu, hainbat datu, Debagoieneko landa ingurunearen inguruan, ez dugu hitz egin emakumeen presentziari buruz, ez dakite kasu horretan zenbatekoa den, eta badiar duzuen nolabait ere hori bultzatze aldera eragiten. Azken nabaria da landa eremuan emakumearen presentzia baserrian eta baserrigintzan erabatekoa izan dela beti. Izan da eta egun ere bada. Guri tokatzen zaigunean landa garapen elkarte gisa, 2018an ekin genion emakume eta gizonen arteko ezberdintasunak ezabatu eta berdintasunaren alde lanketan. Eta lanketa horretan, hainbat besteak beste, emakume nekazarien estatutua jasotzen dituen irizpideen moldaketak burutu, gure zuzendaritza batzordean parekidetasuna bermatu, eta antzeko lanketetan buru belarri sartuta gaude. Eta hasiera batean agian zerbait berritzailea zen, dudarik gabe, baina gaur egun normalizazioaren parte ere bada. Honekin ez dut esan nahi dana eginda dagoenik, ez da gutxiago horrik ere, ze datu ekonomikoetara laburbiltzen bagera, oraindik ere lehen sektorean ikusten da, badaudela aldeak gizonek sustatutako jarduera eta emakumeek sustatutako jardueren artean, ez? Baina gure lanketaren parte da, lehen esan dudan bezala, ezberdintasuna horiek txikitzen joan eta alden neurrian parekidetasuna bermatzea. Lehen esan dugu, ez da, landa eremua bizitoki erakargarri izan dadin, eta bertan bizi kalitate on bat bermatzeko, ezinbestekoa dela, ez da, oinarrizko zerbitzu eta azpiegiturak izatea, eta zentzu horretan galdetu nahi dizun, banda zabala zein puntutan dagoen. Okerrezpanago ez dago, oraindik ere eremu osora zabalduta, hortik urrun dagoela esan genezake, ez da? Hori da, bai. Fibra optika edo banda zabalaren instalazioaren kasuistika landa eremuan berezia da benetan. Egia da,
orain dela urte batzuk, Gipuzkoa mailan, Gipuzkoako Foru Aldundiak sustatuta, Landa Gipuzkoa Plus bezalako egitasmoei esker, 2000 biztanletik berako herrietan edapena funtsean ia erabatekoa gauzatzera iritsi zen, eta eskualdean ere hala izan zen. Eta hori proiektu oso eraginkorra izan zen, dudarik gabe, herri txikietara begira. Zer pasatzen da? Debagoienak 8 udalerri dauzka, herri oso txiki bat, Leintz-Gatzaga, beste 2 erdi mailakoak esan genezake, Elgeta eta Antzuela, eta gainontzekoak ja, entidade geroz eta handiagoak, eta oso desberdinduak, gune hiritarra edo urbanoa eta landa eremua. Herri txikiak aparte utzita gainentzekoetako errealitatea da, landa eremuan fibra ultraazkarraren edapena oso pobrea dela. Eta hemen zoritxarrez, eta zoritxarrez diot hala konfirmatu izan digutelako, Gipuzkoa mailan Debagoienako landa eremuaren egoera da zaurgarrienetako bat. Hor, eskumena ministeritzak dauka, Madrileko ministeritzak, Mitekok, eta berak sustatuta hainbat deialdi atera publikatu izan ditu, edapen hori gauzatzen joateko, Espainiar Estatu mailan, eta guri dagokigunean, egiari zor, praktikan ez da edapenik eman. Momentuan, eta hori aurtengo berria da, mankomunitatetik, Debagoieneko mankomunitatetik bideratuta gabiltz Eusko Jaurlaritzako fibra ultraazkarraren behatokiarekin lanketa zuzena egiten, nahiko genuke berriz ere Gipuzkoako Foru Aldundia lanketa horretara bateratzea, azken finean geroz eta lantalde potenteagoa izan, eraginkortasun handiagoa izan genezakeelako, eta bilatzen ari garena da, erantzun bat, era mankomunean egitea, ditugun gabezi horiek albezain azkarren eta albezain hobekien asebetetzeko. Ze momentuan, daukagun soluzio bakarra da, soluzio partikularrak, hau da. Izan litezke eskualdean batzuk jada jarrita etxean, ikuiluetan eta jarrita dauzkaten satelite bitezko antenak, eta horien ezean, ematen zaien administrazio orokorretik, Madriletik kasu honetan ematen zaien irtenbide bakarra da, ministerioak daukan webgune batean, kexa formatuan, norberak bere izenean formulatzea. Horrek duen erantzuna edo emaitza, ezerezaren parekoa da. Eta horregatik ikusten dugu dudarik gabe, kolektiboan egin beharko genukela eskari berri bat. Eskari berri hori egiteko, ministerioak indarrean dauzkan plangintza bukatu arte itxaron behar dugu, hau da, urte honen amaiera arte, eta 2026ko urtarrilaren batetik aurrera berriz ere ja pasako dizkigute behatokitik momentu horretan izango dugun egoeraren mapa, eta mapa hori oinarri hartuta eskari berri bat beste erabatekoa beharko luke formulatu, eta espero ezagun ez azkeneko urteetan bezala, hainbat urteetan ezer gabe egotea. Denbora agortu zaigu, baina azken gai bat mahai gaineratu nahiko nuke labur bada ere, suteak albiste izan dira, uda honetan hainbat eta hainbat tokitan izan dira, gurean ez da halakorik izan, baina kezka bada klima aldaketaren aurrean lanketarik egiten badiar duzue? Suteena kezkagai oso importantea da, dudarik gabe. Egia da, Gipuzkoan bizigera, Gipuzkoa berdea da, bai, ados, berdetasun hori hein handi batean dugun pluviometriari esker da, eta landa eremuaren egoera ere, azken finean, landa eremu hori zaindu eta lan egiten duenaren araberakoa da. Honekin esan nahi dudana da, ez ditugu urruti, sute itzelak, baina gurean, sute arriskua zertxo bait apalagoa da. Horrek ez du esan nahi arriskurik ez dagoenek, ze azken finean sutetan ezinbesteko diren 3 faktoreak batera ezkontzen badira, hau da, temperatura altua, hezetasun bajua eta haizea, kontutan izan da dugun sukarga, ze azken finean ikusi besterik ez daukagu landa eremuan potentzialki errelikegen vegetazioa eta eremua bera, gu ere arriskuan gaude. Eta horren hildotik lanketan dihar dugu lehengoari lotuta dagoelako erabat, geroz eta eremu biziagoa bat izan, eta landa eremuan geroz eta jarduera gehiago izan, landa eremu babestuagoa izango genuke, ez? Eta babes maila horretan, segun eta ze landa eremu eredu
bai, nekazaritzara begira, abelazkuntzara, eta kasu honetan dudari gabe, gehiena basoa delako, baso ereduari begira, horren araberako arrisku maila handiagoa edo txikiagoa da. Orduan, hor ere lanketa egitea ezinbestekoa da, egunen batean izango balitz, alden neurrian saihesteko. Garikoitz Aiesta, eskerrik asko bisitarengatik, hurrengo batera arte. Oso ondo.